Matematika, kenketak eramanarekin, lehenengo modua. Ze modua? Igogailuarena. Igogailuak beti goraka egiten du. Kenkizuna 630.755 da. Kentzailea 368.927. Kentzailea kenkizuna baino txikiagoa izan behar du. Goazen. Lehenik, 5 kentzazpi edo zazpitik 5 egin behar dugu. Orduan, etortzen gara igogailura. 7tik 5, hemen 5 dago, baina esan dugu igogailuarekin goraka egin behar dugula. Beraz, 7tik hasita 5 bukatzen den hurrengo zenbakia 15 da. 7tik 15 8 urrats daude. Beraz, 7tik 15 hemen zer jarriko dugu? 8. Eta 15-en 10-eko hau beheraka txirristan etortzen da eramana bezala. Guk puntxu bat jarriko dugu. Bi zenbaki honen azpian. 2 gehi eramana 3. 3tik 4. 3tik 4 1. Hurrengoa. 9tik 17 egiten dugu. 7 geneukalako. 9tik ezin dugu bera jetxi, beraz, beti goraka. Esan dugun bezala, 9tik 17 berriz ere 8 urrats. 8 eta 10-ek hori eramana bezala hurrengo kentzailearen 8 zenbakiaren azpian. 8 eta eramana 9. 0 geneukan. 9tik 0 bukatzen den hurrengo zenbakia 10 da. 9tik 10-ea 1. Eta berriz ere, eramana 6-ren azpian. 6 eta eramana 7. 3 daukagu. 7tik 13 egingo nuke hurrengo urratsa. 7tik 13, 6. Eta azkenik, eramana 3-ren azpian, eramana gehi 3, 4. Eta 4tik 6-ra, 2. Beraz, kendura 261.818. Kenketaren froga egin dezakegu. Horretarako, kendura, emaitza, gehi kentzailea, horrek atera behar du kenkizuna. Eta noski, batuketa egin ondoren, aurrera.